Bazen ben, otxo bat, basoan bizi zen, zuhaitz handien artean. Otxo handi eta mantzur honek goze handia zuen. Kriston gozea, ikaragarria. Otxoa zain zegoen, haragi freskoa noiz pasako zen toki hartatik. Goiz batez, untxi bat agertu zen. Untxitxo txuri bat, gozoa, bete-betea, zain ederra zuen. Untxitxo txuria poz-pozik zioan merkatura. Azenarioak erosten. 3 kilo azenarioak erosi behar zituen. Otxoa orduan, untxiaren bidera atera eta esan zuen. Irentzi egingo zaitu, Untxitxo txuria. Bertan irentziko zaitu. A ber, itxaron notxe handi eta maltzur hori, errepikatu esan duzun. Bat, noski, esan du irentzi inungo zaitu gara, Untxitxo txuria. Onze bertan irentziko zaitu. Esango nuke, ni gainean hile bat duzula. Ea, hotx handi eta gozetia, ireki ahoa eta begiratuko du. Ea. Ez, horrela ez. Ireki ezazu ondo, bestela ezingo dut ezer ikusi. Noski, hemen dago, esaten nuen manik, ningainan hile bat daukazu. Hile luze-luzea, itxaron hemen, hotx handi eta maltzur hori. Pintza batzuen bila joango naiz eta berera itzuliko naiz zuri hilea kentzera. Ez mugitu, Bale, baina, azkar detodi, Ezin du horrela denbora asko egon. Bai. Eta otxoa zain gelditu zen, ordu betez, 2 orduz, 3 orduz, eta orduan untxitxo gorri bat agertu zen leku hartan. Untxitxo gorria, irentzi egingo zaitu. Onze bertan irentziko zaitu. A ber, hotx handi eta maltzura, baina zertan zabiltza. Untxi bat jan nahi baduzu ezin duzu horrela egin. Ni izatzeko lehenengo zuhaitz baten atzean eskutatu behar zara. Eta nik zu ez ikusten eta entzuten saiatu behar zara. Eta gainera, hile bat duzu hanin gainean, hau dekau. Ea, zaila zaitzez berriro, eskutatu zuhaitz horren atzean, ni orduan joan egingo nire, ikusi ez banizu bezala. Eta iristen naizenean zu atera eta zaz, nire gainera, sartu egin eta rapotu egin behar nahi, bale? Bale, ezkerik asko, Atolatu ba, Untxitxo gorri, atolatu ba. Orduan otxoa, aditz baten atzean eskutatu eta zein gelditu zen. Goze handia zuen, goze handia, goze ikaragarri. Otxoa zein gelditu zen, ordu bat, 2 ordu, 3 ordu, eta bapatean soinu bat entzun zuen, eta otxoa koipiatu zuen. Untxitxo gorriak atzerinak esandakoa egingo du. Orduan, bere eskutalekutik atera eta untxitxoaren gainera salto egin zuen modu bortitzean, eta ahoa zabal-zabali. Baina untxitxo gorria bazen ere, ez zen lehengoa bezain txikia, kontrakoa. Oso handia zen, baina oso handia. Erraldoia zen, eta untxitxo gorriari ez zitzaion bat ere gustatu inork bere ipurdian koska egitea. Batzatu azmodi, konfunditu nahi. Pentsatu du, Untxitxo gorri bat zinela. Untxitxo gorri atzerin bat. Baina zer diozu, ni untxitxo gorri atzerin bat, baina burutik izan altzaude. Harapatzen bazaitut ikusiko duzu. Eta orduan, otxoa korrika hasi zen eta korrika ibili zen, abiadura izugarrian. Eta atzetik zirrika eta otxoa korrika horren azkar abiatu zen halako batean, atzera begiratu zuen batean, pum! Kataplas! Bere korrikaldi bertan behera gelditu zen aditz handi eta mardul batek kontra tope egin zuenean. Justuan zegoen aditz hori, bere bidearen erdi-erdia. Kolpearen ondoren esnatu zenean, bere horz guztiak lurrean ikusi zituen. Bai, horz guztiak galdu zituen kolpe batez. Beraz, jakin dezazuen. Egun batean, basora joaten bazarete, segurazki, otxo bat ibiliko dela han inguruan. Bai, otxo handi eta maltzurra han ibiliko da segun. Bai, existitzen da. Baina orain gure otxoa ez du haragi freskoa jaten. Hortzi gabe gelditu zen eta eszenarioak erostera joaten da
azokara gutxiekin, baina poz-pozik bizi da. Zeinek esan du txikiak. Handiak esan dira handiak. Benetan handiak kontalariak. A ber, hauekin batera Mari. A ber, Mari izan da hauek preparatu ditunak, artista hutsa. Ez da erresa hauek dominatzia espetza hauek. Eta lokea hauek. Bloma. Bueno, nik kontalari nagusien serioa ipiniko diet. Ados egongo zarete ez da? Bai. A ver, 1, 2, 3, 4, eta. Kostalera ipini bako dugu. Kostalera mailezit? Bai. Bueno, eskerrak. Aukeran daukagu, baina zenbat kontalari daude, nire bada.